kale eta eraikin publikuetako argitzeritza barrizten jarraitzen da. Lekitxoko triatloiak 30. urteurrena ospatuko dau ekainen 17an eta dagoneko izen ematia zabalik dago. Lekitxoko hiribilduen 700. urteurrenari begira Arresizen azterketa historikoa egingo da. Udalak eta zinemasalien elkartiak lankidetza hitzarmena sinatu dabe ikusgarrin ekintzak antolatzen jarraitzeko. Zapatuan planetien ordua ospatuko dugu, gainera asteburuan ordu aldaketia egongo da. Astebururako giro aldakorra, zapatua nahiko lasai eta domekan girua asko okertuko da. Kontsumitzen dugun energia modu eraginkor eta jasangarri jauan etxia udalak daukon erronka nagusizetako bat da. Trantsizio energetiko hau lortzeko pausu asko emon behar dira oraindik be eta horren artean dago herriko argitzeritza barriztia. 2018an auzuen argitzeritza LED sistemara aldatzeko lanak eitzen hasi izan udala auzo desberdinetan. Oraingo honetan Pietate, Santa Catalina, San Vicente Ferrer, Maria Díaz de Haro, Eusebio Maria Azkue eta Juan Bautista Eguzkitza kalietako argitzeritza barriztuko da. Horrez gain, herri mailan erabiltzen dan energien eraginkortasuna aztertuko daben plan bat egingo da Bizkaiko Foru Aldundizen laguntziagaz. Honen helburu nagusiak dira, eraikinen eraginkortasuna hobetzia, kontsumuen zati bat energia barriztagarrizen bidez izatia eta herri osoko CO2 emisioiak murriztia. Lekitxoko triatloiak 30. urteurrena ospatuko dau ekainen 17an. Garraitz kirol elkartiak antolatzen daben triatloia Lekitxon ospatzen dan kirol ekintza garrantzitsuenetako bat da, eta urteurren honetan kirol proba inoizko sasoi honenian dagola erakutsi nahi dau. Edizio honetan ziar, Garraitzek egindako lana eta esfortzuen ondorioz, Lekitxoko triatloia Euskal Herriko goreneko mailan kokatzia lortu da, kirolarizentzako hitzordu berezia bilakatuz eta herriko ekonomizari ekarpen handia egin da. Aurtengo edizioan, triatleta kopuruak gora eitzen jarraitzia espero da. Iazko urtean, 400etik gora egon zirian, horren artean 121 emakumezkoak. 30. edizio honetan, parte hartzeko izen emotia zabalik egongo da ekainen 12 bitxartian, emon izena. Lekitxoko hiribilduak 700 urte beteko ditu 2025an. Urteurrenari begira, gure udalerritzen ondaria hobeto ezagutze aldera, udalak Arresizen azterketa historiko arkeologikoa itzeko Euskal Herriko Unibertsitatea kontratatu dau. Erdiaroko Arresizak balizo historiko handia dauko, aurreko mendietan hiri paisaizen atal nabarmena zalako, eta Lekitxoko nortasunen ezaugarri garrantzitsua. Lehenengo fasian dokumentazio lan sakona da. 2023an eta 2024an ziar, azterketien bigarren eta azkan fasiak egingo dira. Honetan, landalana eta arresiko materialen azterketia egingo dira. Amaieran, emaitzen aurkezpena eta azkan memoria egingo dira. Egun gehiago dira ixten diren zineak zabaltzen direnak baina Lekeition bizilagunek eurek ekin diote berriro lanari herriko zinea zabaltzeko. Zinema, kontzertuak eta ikuskizunak herriko kulturien oinarrizko ekintzak dira, kalitatezko aisialdizaz gozatzeko aukeria emoten dabenak. Lekitxoko zinemasalien elkartiak biziza emoten dotzo ikusgarri zinearetuari, astebururo filmak proiektatu eta gian behin kontzertu edota antzeslanak antolatuta. Lan horretan laguntzeko udalak 20.000 euroko ekarpena engodotzo zinemasalien elkartiari eta honek Turkian kulturrekintzak antolatuko ditu urtean ziar. 2023 urtean erabili bereziki pandemiak egin daben kaltiak ikusle aldetik, hobetze aldera badoiaz, ezta? Momentuz, martzuan gaoz eta lehenengoko 3 hilabetitan Oskarrak, Goiak eta irati pelikula tarteko esalik eze ikusle aldetik
gorakadatxu bat egon dela. 2023an emanaldi berezi batzuk emango duzu ezera, bai elkartin 10. urteurren haitxik, eta bai, diru laguntza baten truke lortu duzen pelikula batzuk, Nest emanaldiak ditze duzau, eta pelikula horrek emango dugu astian zehar, arratzaldeko 7 txarrizetan. Eta gero bukatzeko Cineklub tartia daukagu, horrek urtero lez, klasiko handizak emango dugu, eta hileko atzanengo ostegunetan izango da 8 txarrizetatik aurrera. Sabatu honetan, Planetien ordua ospatuko da. Ordu horretan, naturiagaz daukagun konpromisua eta klima aldaketiari irtenbidea bilatzeko alde gagozela erakusteko aukeri aukiko dugu. Iluntzeko 8 txartizetatik 9 txartizetara bitxartian, udaletxeko, elixako, kulturretxeko, plazako, parkietako eta portuko argitxerija itzaliko da ekimenagaz bat eginda. Eta Richarrori be deia eitzen jatzue ordu horretan energia kontsumua murrizteko. Bestalde, gogoratu Domekan ordu aldaketia egin beharko dugula. Goizaldeko ordu bizetan 3 izango dira, hau da, ordu bat aurreratu beharko dugu zerloitzuak. Zapatu honetan, Karmele Jaio eguren idazlien solasaldia eukiko dugu kulturretxian. Zehazki, bere literaturan emakumeak izan daben presentzizan barneratuko gara, genero ikuspegitxik irakursaletasuna sustatzeko asmoz. Solasaldia martxuen 25an, eguerdiko 12etan izango da kulturretxeko Azkue aretuan. Me llamo Mills. Era el piloto de la nave. Nos hemos estrellado en un planeta desconocido. 75. Planeta ezezagun batean izandako istripu katastrofiko baten ondoren, Mills pilotuak azkar deskubrituko du benetan ondoa jota dagoela, lurrean duela 75 milioi urte. Orain, Millsek eta koak, bizirik atera diren pertsona bakarrak, bidea egin beharko dute historia aurreko izaki arriskutsuz jositako lurralde ezezagunean zehar, bizirauteko borroka epikoan. Lekitxon bizi? Herrizan erosi? Danok irabazi. Eguraldia. Gaur hegoaldeko haizia nabarmendu da. Zeruan, egun osoan ikusi doguz erdi mailako hodeiak, baina gehiago izan dira arratzaldian. Maximuak asko igo dira. Bizar temperaturia bajatu ingo da. Zerua nahiko hodeitsuta egongo da, eta eguneko lehengo partian euriza ingo dau. Arratzaldian atertu eta hodeiak gitxitzen jungo dira. Temperatura maximuak 16 eta 18 graduren bueltan ibiliko dira. Zapatuan, goizian goiz, zerua tarteka hodeitsu egongo da. Goizak aurrera inala, ostartiak nagusitzen jungo dira. Iluntzian barriro be hodeiak ugaritzen jungo dira eta egunen amaieran euriza egin leike. Domekan mendebaldeko haizia oso bizi ibiliko da bolada oso gogorrakin, eta honek itsasuan 5 eta 6 metrorainoko olatuak altzaraziko ditu. Zerua iza tapata egongo da eta euri txikina egin leike, batez be gaba partian. Maximuak asko bajatuko dira. Hurrengo astia hotzetik hasiko dugu, baina egunez egun temperaturak epeltzera egin eta eguaztenian barriro 20 graduren mugia gainditzuko dugu. John Zubiaurrek garraitzinguruan ataratako isurdien argazki eder honekin bagoiaz. Beste barik, asteburuaz gozatu eta hurrengo aster arte.